Gabon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Berriz ere gaude hemen arkeologia jardunaldietan, San Telmo gure egoitza honetan, eta Gipuzkoako Kultura Departamentuaren laguntzarekin jardunaldi hauek antolatzen ditugu urtero. Aurtengo jardunaldien ezaugarria da, nolabait ere Arantzadiko ikerlariek egindako ikerketak direla, eta baita ere ikerketaren bakoitzaren atzekaldean badago argitalpen bat. Hauek bezalako argitalpenak. Herritarrei zuzendutakoak, maila zientifikoa erdikoa, eta gaur horietako hitzaldi bat daukagu. Beraz, ikerketa egiten da, nazioarteko artikuluak idazten dituzte, nazioarteko aldizkarietan, eta baita ere herriekin, bertako herriekin, De Begesa, Soraluze, Bergara, eta inguruko udaletxeekin ateratzen ditugu horrelako liburu divulgatiboak argazki askorekin, ikusten da zelan egiten duten, nolakoa dira bazterrak, nolakoa dira aztarnak, eta hori da, nolabait ere, zoriontzeko gaur bezalako prehistoriadore batzuek idazten dituzte liburu hauek. Gaur gurekin daukagu Jesus Tapia, gaurko hitzaldia euskaraz da. Bera prehistoriadorea da, ikasi zuen Euskal Herriko Unibertsitatean, Granadako Unibertsitatean, eta Jesus Tapia eta gaur aurkeztuko digun proiekzio hitzaldia da, nik esango nuke, arkeologia klasikoa. Joaten dira mendira, ikusten dute bibliografian zer dagoen, joaten dira atxurrakin, hitz egiten dute bertakoekin, pasatzen dituzte egunak eta egunak, lainoa, euria, eguzkia, lurra arakatzen, ea ze utzi zuten edo ze ikusi zuten duela 100 urte Jose Miguel Barandieran eta Telesforo Arantzadi, eta bertan ateratzen duten lurra beraien kotxeetan, zikintzen kotxe guztiak ekartzen dituzte poltsa horiek Arantzadira, eta negu garaian, asteburuetan, errealeko partidoak ez dituzte ikusten, ez dute futbola maite, eta egoten dira hor galbaiakin, garbitzen guztia, uretik pasatzen, ateratzen dituzte gauza txikienak, lepoko txikiena Barandiaran ikusi ez zituna, Zugarrien printza txikiak, eta guzti horrekin, bapatean, 5 urte, 6 urte pasata gero, ez dakiz zenbat ordu, zigarro batekin nola, Arantzaiko patioan, de repente, asaltzen da iaia lepoko oso bat, edo asaltzen da, duela 3000 urteko zeramikasko horrelako lapiko bat hainbat zatiak jasota hemendik eta hortik. Hortarako euki behar da metodologia hon bat, euki behar da gogoa, euki behar da zure ondoan auzolanez lanean daude hainbeste persona, eta begi hoiekin ikusten dute guk ikusten ez duguna, ni ez da ere. Ni sasi arkeologa naiz, baina beraien lana da miresgarria. Eta gainera, berak egiten du baita ere arkeologia esperimentala. Egiten ditu arkok, edo azkonar bat ikusten duenean bide bazterrean, hartzen du, ezurra gelditzen dira Arantzaiko esteotekan, baina beak irikitzen du, gero larruarekin egiten ditu gauza eta konparatzen ditu gauzak. Bera da hori, Jordanian egoten da Industen, Kantabrian egoten da Pablo Ariasekin izugarrizkoko basuloak Industen, eta, gure aurrekoek, duela 3500 urte, Deba, Ibaia, Urola Ibaiaren tartean mendilepo hietan aurkitzen ditugu gauza hauek gure iraganekoak. Eta gogoeta txiki bat, gu nahi ditugu energia renovablek deitzen dituztenak, horietakoak, aerogeneradoreak. Maite ditugu energia mota horiek, baina horiek generalki jarriko dituzte gure arbasoek, mendilepo hietan jartzen zituzten gure trikuarriek, gure mairu baratzak, eta ez badaude, hauek bezalakoak ez da ezer ikusten. Ezagutzen ez dana ez da ikusten, eta beraiek hor daude, eta zorionez berreskuratu du altxor hau, La Ruta de los Dólmenes, beti ikusten ditugu bailarra industrialak, eta hor goimendi larretan, gaur ikusiko dituzue, beak aurkitutako aztarnak eta
eskertu behar diogu Jesus Tapiari, bere taldeari, egiten dute talan gehiena auzolanez urte guzti hauetan. Besterik gabe, hitza emango diot Jesus Tapiari. Bueno, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko Juantxo, ongi etorri hitz goxo egingatik, igual, merezi ez ditu danak. Eskerrik asko denei hona etortzeagatik eta... Bai? Jarriko ditugu bi. A ber, orain. Orain, entzute zet ondo? Hobeto? Igual, gertuagotik? Bale. Honekin bakarrik bai? Bueno, bestela estereo ningoet. Bueno, esaten nahi nintzen, eskerrak eman egizkion Juantxoi, indian harrera goxo horrenagatik, zuei eskerrak eman honea hurbildu izanagatik, eta online saioan bitartez streaming edo delakua ez zuten nahi dianoi, eskerrak ere eman hurbiltzegatik. Hemen ikusten zute pixkat portada nola indidan, emate du talde ziklista baten kamiseta, hainbeste ikurreta zeakin, baina, bueno, ondo jaietakoak eskerrenekuak izan behar gera, eta azteko eskerrak eman zaizkio Arantzadi elkarteari, nire etxea da nahi, erraztasun guztiak jartza dizkidalako, gure ikerketak egiteko, tokiak, ibilgailuak, administrazioko personalare bai, eta, liburuzka honi formatu emateko, eta, Ana Lasarte, Eider, Juantxo eta lagundi daten guzti hori eskerrak eman. Eskerrak eman ere bai, Santelmo Museoari, Donostia Kultura eta Donostia Udalai, tokia guztiagatik eta jardunaldi hauek urtero bultzatzeagatik, eta proiektua buruz, ezingo litzake aurrera eraman, DBGesa, Sorautzeko Udala, Elgoibarko Udala, Bergarako Udalaren laguntzari gabe. Haiek dira egiazko sustatzaileak, proiektu hau bultzatu nahi izan dutenak, eta koste guztikin korriten dutenak. Eta hori artean ere bai, Gipuzkoako Foru Aldundia. Aldundiak baimentzen ditu urteroko eskuartze arkeologikoak, eta gainera diruz ere laguntzen ditu hainbat proiektu eta hien artean guria. Hori guztia esan da, asmatzen duten diapositibak eta pasatzen. Gaurko gaia da, dolmen ibilbidea 100 urte geroago. Ez gaur, baizik eta, 1922an argitaratu zen, Arantzadi, Baranderan eta Egurenek idatzitako liburuzka bat, han egindako, Elosua Plazentzia mendilerruan egindako ikerketai buruzkoa. Eta gu hasi ginen, ez ni bakarrik, baina gehien bat, Manez Zeberio hasi izan, eta ni bereari laguntzen. 2012an hasi ginen, hango ikerketak berriro mugitzen, eta lehenko urtean ikusi genuen, aukera politia izango litzatekela, koinziditu araztea, guk eman behar genituen berrik, edo argitalpen txiki bat ematea, justo, Barandearen eta Itzendarien argitalpenarekin urte horrenean. Eta hori dela eta argitaratu dugu, Juantxok aurkeztu izuen liburuzka txiki jau. Itzaldi honetan itzengo dut, gehien bat, liburuzkan jasotzen diren edukietaz, baina liburua idatzi eta mendiko lanian jarraitu du pixkat, eta orduan, liburuan agertzen ez diren beste zenbait datuen berri emango dizuet ere bai. Edo zuen momentuan, esku altxatu eta galdetu mesedez. Esan bezala, izenburua da, dolmen ibilbidea 100 urte beranduago, geroago. Egia da, gari hortan tokiak izan zuen ikerketa garrantzitsua izan zen, lan pionero bat edo aitzindari bat izan zen Euskal Herriko historia horrean, baina nahiz eta emaitzak argitaratu eta jakitera eman, ia inork ez du bestelako lan arkeologikorik egin horren gainean terrenuan. Hau da, 100 urte pasa dira, Arantzadi, Baranderan eta Eguren eskuartzea egin zutenetik, ia gaur daño, 80 urte zehazki. Baina egia da bitartian, mendiko ikerketa, indusketa arkeologikoak ez badirela egin, izan du dira bestelako, beste mota bateko lan batzuk. Gehien bat katalogazioarekin lotuta. 1946an eta 1953an, Baranderanek bere katalogoa atera zuen, Jesus Eleusegik ere
atera zuen bere, hasi zuen bere katalogo dolmenikoa egiten, eta horren ondotik etorri ziren karta arkeologikoak, 82koa, 83koa eta 2002koa. Egia da, bitartian hainbat ikerketa lanetan, laborategiko edo gabineteko lanetan, aipatu zen direla bertan aurkitutako aztarnak. Adibidez, Apellaniz eta beste prehistoriadore asko egindako lanetan. Baina ez da mendiko lanik egin. Bakarrik garbiketak, ez dela gutxi, garbiketak, nolabaiteko zaintza, señalizazioak eta bar. Baina gutxienez, epe luze hortan inork ezer ikutu gabe egin dana da inguru guzti hori ere babestu. Karta arkeologikoan biltzen zen informazioan oinarrituta, 2003an atera zen dekretu bat, Eusko Jaurlaritzakoa, non babesten ziren, Gipuzkoako hainbat megalitotegi edo estazio megalitikoak eta Erosua plazantzako ere babestuta dago ordu ezkeoztik, aurretikan indako katalogazio lan horiei esker. Tokia nik Erosua plazantzako mendilerroi ez nuen ezagutzen 2012 arte, Manukin jonintzan arte, eta egia esan da, gure artean flipatu egin duen, oso toki politxa da, baiara zen nolako estua eta industriala dan, kilometro batzuk mendigorain, eta tokia da ikaragarri politxa, eta gomendatzen zuet denoi. Mendilerruak banantze ditu Deba eta Urolako arruak, Gipuzkoako mendebaldian dago, Sorluze, Elgoibar, Bergara eta Azkoitien artean, eta geologikoki nahiko partikularra da ere bai, zeren Gipuzkoan gertatzen ez dana, Gipuzkoako terreno gehiena dago osatuta kareharrikin, areharriak, tuparrik eta gainerakoekin, baina hemen aurkitzen duguna da, kolore moreakin seinalatuta dauna, beste geologia mota bat, hori dira basaltoak, harri basaltikoak, nahiko formazio bitxiak, ematen dituztenak. Basaltoiek hemen dakazute irudi bat, non kretazio aldian, goi kretazioan duera 100 milioitik gora, nola kontinenteak ez zeukaten gaur egungo itxura, forma eta gaienekua. Ikusten da hemen, ez da seinalatzea badaukan, hau izango litzateke Iberiako plaka, eta hau Europako plaka kontinentala zati batzutan. Hau da, itxaso gainetik oso zati gutxi zeuden azeleratuta. Plaka Iberikoa eta Europaren artean zegoen itxasazpiko arrogune bat edo, eta bertara jalkitzen ziren kontinente bietatikan igatutako materialak. Errekak eta ibaiak emanda, desembokaura pasa, eta jalkinak, loiak, ondarrak, legarrak eta gainerakoak metatu ziren itxasazpiko arro horretan. Hortikan datoz, metatze prozesu hortatik, hainbat organismo, itxasazpiko organismokin eta maskorrekin nahaztuta, hortikan datoz, gure herriko harrik gehienak, gure herriko mendiak osatzen dituzten harrik. Hoi dirala, bi plaka horiek mugitzen hasten dirala eta estutzen hasten dirala, Urazpiko depositoiek pitzatu ziren, Kortezaren edo Lurrazalaren lodiera pixkat jetxin zan, medetu zan, eta pizzaruietatik hasi zan laba eta magma ateratzen. Orduan, itxasazpiko erupzio horietatik datoz, Karakate mendilerroko, Karakate Erosua plazentziako, harri volkaniko guzti horiek. Urazpiko erupzio volkanikoengatik. Horrek ez duz nahi, vulkanismo hori ez da inoiz, ulertu da ez niz geologoa, hau da, geologok pazientzia askokin esplikatu didatena. Baina ematen duenez ez dute atolon bezalako formazioak egiten, hau da, sumendiak ez dira urgainera ateratzen, urgainetik, beti urazpin egindako erupzioak dira. Eta horrek ematen ditu, laba bero hori itxasoko urotzakin kontaktuan jartzian, laba horiek bola moduan edo tanta moduan borobiltzen dira, ostu egiten dira, eta ematen dituzte, harri bitxi hauen, ematen diete, harri bitxi hauei forma berezi hori. Epilo laba edo almodan antzeko laba bolak edo harrizko bolak. Baita, egia da basaltuak nahiko arroka gorrek dirala, eta horre guztiak ematen dio mendi honi berezitasun bat. Horrek digan da, hain erlaitz zorrotzekua, horren malkartzua, eta horren terreno bizila o nolabete gorra.
Bueno, hori guztia esan da, aitzindariak hasi zuten lana 1921. 1921 bitartian, Baranderan, Beranaiakin eta herriko beste norbaitekin, bueltak eman da, ikusi zituen, aldez aurretik ezagutzen zituen beste tokitan forma batzuk. Hain zuzen, Aizkorrin eta Aralarrin ibiliak ziren, eta hasiak zituzten esplorazio batzuk, beste trikuarri batzutan. Denera, aurkitu zituzten 16, eta hortik dator orduko monografiaren izenburua. Exploración de 16 dólmenes en la Sierra de Losua Plasencia. Fijatzen bazeaten, zerrendan daude 17, propio jarri dut. Hau da, bueno, gero xio igual esplikatuko du, sakunduko dugu pixkat, baina bai, ezagutu azaletik ikusi, ezagutu zituzten 17. Gero konsideratu zituzten dolmen bezala 16, eta eskabatu, edo induzi zituzten 14. Egia da, garai hartarako gehienak, elementu gehienak, edo monumentu hauek gehienak, nahiko suntxituta zeudela. Egia da, Baranderan da Arantzadi eta gehien bat ziren antropologoak o antropologia zaleak, eta beti folklore eta mitoak, kondairak eta jasotzen zituzten. Eta haulako mito gehienak ere jasotzen zituzten esandako monografia horretan, nun esaten da gainera, Irugurutzeta eta Karakaten artian 12 harrizko multzo zirela, bakoitzak kaja bana urrez beteta gordetzen zuena. Eta ardik pasatzian apatxekin destapatu iten zutela, eta horrek zegar zuen, urrearen sukarra, eromena. Ez Barandaren garikue, bazik eta lehena okua. Gainera, mendilerroaren beste adar batian, frantses bason ere bai, uste da, edo ala esaten da, frantsesek, Napoleon kontrako gerrakin, konbenzioko gerrakin, frantsesak aldegitean, ezkutetuta utzi zituztela bi kaja, bi kutxa zilarrez beteta. Eta handikan urtetara etorri hemen zan bueltan frantses bat eta kaja bat berreskuratu zuen, baino bestia ez. Azalpen gehiago ez da behar olako egoera pixkat azaltzeko. Horrek ez esan nahi dut, nahiz eta zeitun ikusi egitura prehistorikoak zirela, eta gainera hainbat mito eta kondaira eta personai mitologikoekin, gehienak suntxituta zeudela edo arpilatuta. Eta hain zuzen, ez nago seguro naziko goena dan edo agian agerreburu, baina hirukote hau industria pasa horretik, egun batzuk lehen hasio, bertako baserretarak korrika jontziran zulo egitera. Eta hain zuzen, agerreburu ematen du ez zeola horren gaizki indusketaren bezpera arte. Eta korrik eta pesaka ez ote duten kanpotarrak zeu zer bilatuko, guk ingo jo zulua eta paireki eta gainerakoak. Hala usteet. Bueno, aipatu behar da, hauek monografian azaltzen dute egoera kaskarra dela, monumentu gehienak oso egoera txarrian daudela, espero zuten baino material askoz gutxillo atera zuten, baina lare konfirmatu izan zuten egitura guzti horiek, edo 16 horietatik, 17 horietatik 16 dolmenak bazirela. Hori garrantzitsua da. Ez dut esaten, megalitoak edo bat ez da danak kronletxak direla, dolmenak direla esaten dute. Halare, esplorazioa, ikerketan nahiko askarrin zuten, askarregi gaur egungo gustorako. 14 elementu induzi zituzten 7 egunetan, goizian bat eta atzaldian beste bat. Urren goizian beste bat eta atzaldian beste bat. Baina egia da, lan esploratorio bat zala, ez da beste ikerketa sakon baten planteamentuak ingidatu dako eskuartze bat, monumentuak gehienak ondatuta zeudela, eta garai hortan, funtsesko informazioa bildu behar zen, biltzen zan tokitikan, hileta ganbarara jo, eta lan aurreztu, eta asalik eta askarren ganbarara jun, ea zer astarnak topatzen diren. Hala eta usuz ere, lan askarregin nahiko zorrotza zuten, eta orduko metodologiarekin bat zetorrena. Ateratako soraluzeko mutilekin jute ziren, pikatxoia eta atxurra eta palan,
eta beste hiru adituak gelditzen ziren lurra baetzen eta argazkik hartzen eta dokumentazioa egiten. Baina egia da lur guztia baetu zutela, materialak jaso ondoren ondo aztertu zituztela, aztertu eta gainera argitalpenean ikusten da nola, banan-banan, zehatz-mehatz deskribatzen dituzten, egiturak, dolmen egiturak berak, bai tumuluan dimensioak, neurriak, altuera, diametroa eta gainerakoak, eta gambara izan ezkero, gambara osatzen zituzten arlosa guztiak neurtu, deskribatu eta krokiz moduan registratu zituzten. Eta interpretazioan, disiplinarteko ikuspegi batekin jo zuten. Antropologia, kultura materiala, paisaia, reliebea, geologia, folklorea eta bar. Orduan zoriontzekoa da, nahiz eta azkarregin lan politia zutelako. Orduko emaitzak, lortu zuten baiestatzia, ikusitako egitura guzti horiek oso zarrak zirala, egitura horien antzinatasuna demostratu zuten, gehien bat material prehistorikoekin lotuta zeudelako, baina ez danak, kaso batzutan adibidez ez zuten ia ezer ere topatu, bala bat edo antzeko zeozer, gerrako balaren bat, baina demostratu zuten eta ziurtatu zuten antzinekoa zirala, historiareko egitura zirala, hilobi monumentuak dirala, eta hilobi monumentuen artean ez zehozen gauza, eta dolmenak, nahiz eta pieza asko falta, eta antzekotasun kultural desente topatu zituzten lehen eskabatutako edo aztertutako beste testuinguru batzuekin, gehien bat Aralar, Aizkorri, Atonburunda eta gainerakoak. Horrek balio izan zuen, demostratzeko dolmenismo edo kultura dolmeniko hori ez zela justo Gipuzkoako hegoaldeko o mugaren ondoko fenomeno bat, baizik eta probintzian Gipuzkoa lurraldian barrenen sartuta ila kostaraino helduta. Askotan kexatu itxen gera, ez zialako geldikeon eta asko eskatu zutelako, baina egia da nahiko ondin zutela gara hortarako. Denera, leheno erakutsi dizuet zerrenda bat, 17 elementokin, oain plano enten ikusten dira, 16. Hoien artean, aipatzekoak dira, fijatzen bazete planuan, daude Agerreburu, Maurketa, Kexetako egila Egokua, Iparrekua, Kexeta, Irukurutzeta, Nasiko Goena, Kurutze Bakar, Aizpuruko Zabala, Pago Bedenkatu, Aizkoin, Atxolin Txiki, Atxolin, Sabua, Iruila eta Gizaburua. Oidanak, dauden bezala, eta hor ikusten da perimetro gorri bat edo faja gorri bat, hoi da estazio megalitikuak daukan muaketa edo delimitazioa babesarako. Hoi guztiak daude, horri esker, eta gero karta arkeologikoan egin zen zerrendatze edo katalogazioari esker, horren gainean ezarri izan gaur egun inguru horrek daukan lege babesa. Ondare kultur monumentu bezala izendatuta egotia, kultur ondare kalifikatua. Baina, sabuespen batekin Sabua Barandiaran, Arantzadi Barandiaran eta gurenek aurkitu zutenetik, horren kaskarra zen eta horren txikiak gero inork ezin zula esan zehazki o zehaz-mehatz zeintzan, terrenon ikusten ziren bulton artian. Eta orduan, Sabua ez erdi galduta gelitu zen urte askotan, eta hori berez esan propio zuzenean izendatu. Hortarako jarritzaion, zona txiki horri beste babes neurri flojoago bat. Gero azpimarratu dut ere bai, Arribiribileta. Arribiribileta, hauen monografian aipatzen da, baina gero ez da dolmen bezala apuntatzen. Esan dako 17 horietatikan, 17garrena izango litzateke Arribiribileta, bertan kata baten zuten, ikusi zuten ezala trikuarri bat, ezala dolmen bat, eta zerrendatik kendu zuten. Horregatik zerrenda hontan ez dago. Guk sartu genuen, baina gero azalduko dugu zergatik. Eta gero badira, aipatzen dira beste bi, Egizabolko Muñoa da 1980an, Osinaga eta hauen izanak ez ditu ezagutzen aurkitu zuten beste bat pixkat berago, eguan, estazioaren mugatik pixkat kanpuan, baina sontxituta zeon eta desagertua. Eta Trekutz, Baranderanek berak aurkitu zuen, ez zuen eskabatu, Trekutz dago askoz berago, Irimo aldera, eta erabat sontxituta do. Ez da desagertu, baina bueno. Hori ere, denbora luzian galdutzat eman zen, eta elosegi berriro aurkitu zuen,
eta berriro zerrendatu izan. Baina, denera, ofizialki, duela urte gutxi batzuk arte ezagutzen zirenak, horrek usten dian 16 horiek dira. Megalituak, ahi gera dolmenak dirala, eta ez dakiz zer, imaginatzen dut, zuetako gehienak, jakin zutela zer dan dolmen bat, baina jende askotan izateu eredu bat buruan, nahiko oker izateana. Dolmen hitza berez bretoietik dator, esan nahi du, arrizko maila, hemenguak ez dira, maitxikik izango liake, izan ezkero, baina hemengo dolmen guztiak, trikurri guztiak, izaten dira laja batzukin eindako kamera bat, formato eta tipologia desberdinakua, eta gero egitura guztia bilduta egoten da arrizko tumulo batekin. Badira konzeptu batzuk argitzea gustatuko argitu nahi ditutenak. Tumulua esaten danean ez da relieben forma bat, konkor baten nantzera. Tumulua beti da sepultura bat estaltzen duen pilo bat, arrizkoa o lorrezkoa. Orduan, dolmen guztik, hemen ezagutzen ditugun dolmen guztik, daukate tumulo bat, baina kamara bat. Hau da, ehorzketak iten dira kamara baten barruan, eta kamara hori dago bilduta tumulo batekin. Euskal Herriko hegoaldian badira beste diseinu batzuk, askotan kamaratik tumulua zeharkatuz, kanporaino dijuan galeri bat egoten da batzutan, pasabide txiki bat, korredore bat. Gipuzkoan ezagutzen ditugun danak edo gehienak, kasu pare bat kenduta, danak dira ganbara txikiak eta itxitakoak. Ez da inolako pasabideik kanpotik ganbararaino. Ganbarak izango du xirrikito txiki bat, edo lajaren bat buitu beharko da, baina ganbararen buelta osua tumuloarekin estalita egoten da. Zistak dira dolmenen antzeko egiturak, baina txikioagoak. Dolmenak, dakigunez, dira sepultura kolektiboak, ehorzketa kolektiboak gordetzeko tokiak. Sepulkro baten moduan, gorpuak sartzen dira osorik, hildakoak bere jantzikin, bere gauzekin, ostiramendu eta ofrenda batzuk zaizkile, eta pakian utzi. Baina baten bat, herriko baten bat, familiko baten bat hiltzen danean, bertan sartu, eta urrengo hiltzen danean, bertan sartu bestien gainean. Zurrak pixkat muitu, tokiain, eta urrengoa sartu. Zistan kasuan, dazkaten neurriak ikusita ez du ematen, eta aztarna gutxillo ikutzen dituztelako, ez du ematen kolektiboa dianik. Zistak ere, askotan, ez danak, askotan tumulo txiki batekin bilduta goten dira, baina tumulo hori diametroan eta nuerritan dolmenena baino askoz txikiago esaten da, ganbara bera ere dolmenena baino txikiago esaten da, eta ustez da izaten dira sepultura individualak. Zutarriak, bakizu da zer den, menirrantzeko lajak edo blokeak elurrian sartuta, vertikalki sartuta, eta horietan oso aztarna gutxi aurkitzen dira. Nik ez nituzke lotuko ehorzketekin edo mundu funerario horrekin. Oroitzapen moduan bai, baino ez gorpuzkinak edo gordetzeko. Tumulua esan bezala izan daiteke tumulua berez, lurrian indako hobi bat estaltzeko, edo beste material batzukin indako kamara bat, eta gainean lurpilua, edo izan leike dolmen guztiak, dolmen bakoitzak daukan arrizko pilua. Baina berez, tumulua bakarrik soilik esaten dugunean, esan nahi dugu, sepultura bat estaltzeko konkor hori dala. Eta gero, mairu baratza, arrezpila edo kromletxak, izaten dira, arriz egindako zirkuluak edo borobiloak, gehien bat kremazioarekin edo errausketakin lotuta, askoz beranduagokak. Fenomeno guzti horiek, trikuarriak, zistak, zutarriak eta tumuluak ustez dira neolitua eta brontzearuan bitartian. Fetxak borobilduta, neolitua dijua 5.000-tik 3.000 arte, kalkolitua 3.000 eta 2.000 bitartian, eta brontzearua 2.000-tik 800 arte. Eta gero ja burdinaroan sartzen gera. Kronletxak izango iradak ja burdinaroko azken egitura horiek. Dolmenen hilbidea, haber pixkat karrerila pixkat hartzen duten, bestela motelegi baldin manijua, luzatuko gara gehiagita. Dolmenen hilbidea sortu zen, Sorlaluzet, Elgoibar eta Bergarako udalen interesagatik.
Ez ginen gu area jun, baizik eta haiek etor ziren gugana, eta nahi zuten balioan jarri, hain garrantzitsua izan dako ondare guzti hori, eta hain epeluzian inork ikutsu gabe utzitakoa. Orduan, DBGS-arekin koordinatuta, hasi ginen urteroko plan bat egiten. Ze helburuekin? Bueno, guretzako, gure interesatzen zeguna da, ikerketa arkeologikoa egitea eta emaitzak lortzea. Baina kontrapartida bezala, emaitza horiek bihurtu daitezke edukik divulgaziorako. Eta ikertzen egerala, aukera ere badago, konservazioan aldetikan eta zarberri lan aldetikan, zenolako aukerak dauden, monumentuak zarberitzeko, berrerikitzeko, eta didana. Hoixe dira hitzarmen honen helburu nagusiak. Gure metodologia, askotan jende askok esaten digu, metodologia hobia darabilgun, antzineko baranderan eta besteekin konparatuta, metodua, lurra ez da bakarrik mugitzen, lurra eskuskendu behar da, beste modurik ez dago, baina badira aldaketa batzuk, ikuspegi zientifikoen aldetikan, adibidez, galderak aldatu dialako. Eta gila da, baditugula, metodo hobiak, hainbat detailetan informazio gehiago jasotzeko. Gure irizpideak dira indusketa estratigrafikoa, ez da, hau da, ez nola nahi zuluak egin eta lur artean bilatu, baizik eta kapaka eta segun egiturak nola dauden antolatuta, orden arkitektoniko batekin edo estratigrafiko batekin, lurrak eta piezak mugitzen jutia. Horrela, aurkitzen ditugun pieza guztik, lotuta diguaz, testu inguru zehatz batekin. Kamaratik kanpo dauden, kamaran barrukoak dauden, tumularen azpian, tumulan gainean, eta gainerakoak. Zentratzen gera ere bai, alik eta deskribapen arkitektoniko zehatzen egiten, jakiteko pieza nola dauden eta nola egon daitezken zaharberritze lanei begira, dokumentazio topografiko zehatza egiten deu, oso profesional on batekin, euken alonso danakin, saiatzen gera laginak ere hartzen, hainbat tokitik, egitura bokitzeko saiatzen gera, C-hamalauko datazioak einalizateko laginak hartzen, eta paleoingurumena ere pixkate berriak ikitzeko, ikatz eta zilak edo konserbatu aldiran. Eta esan bezala, beti baloratzen ditugu zarbitze lan egiteko aukerak. Azken 10 urte hauetan, lan indeu olako toki guztitan. Hemen zerrenda nahiko luzeak zute, Arribiri Bileta, Kirxeta Egegokoa, Atxolin Txiki Bi, Gizaburua, Irukurutzeta, Agerriburu, Frantses Baso, Sabua, Aizpuruko Zabala, Aizpuruko Zabalako Etxola, eta horten liburua jasotzen ez dian lanak, liburua idatzi baino gero inditugulako, Maurketa, Kurutze Bakar Bi, eta gero beste multzo politxago interesantea guretzako, Gortazar eta Otso Aldasoro 1, 2 eta 3. Azken horiek bilaketak egin ondoren. Hau da, ez dira lehenotikan o aurretikan ezautzen ziren elementuak, baizik eta bila jungeran batzuk. Eta emaitzak, gaur egun, bestetik gu bakarrik ez dugula nahi nor, egin diren aurkikuntzak, 1921 ona, ez dira bakarri guriak. Esan bezala, batzuk aurkitu zuten 80an Zabalko Muñoa, adibidez, Ilarriak taldekuak aurkitu zuten Frantses Basoa, eta Juan Maria Arrobarrenak bilatu zituen, ezautu berri dian, beste bi, Azkon Azulueta, bai estatuta daula, eta gero Aristizabal, ez da egit ontzat edo konfirmatu gabe da on guandik. Eta bitartien egila da, suntxituta daudela, Traikutz eta Gizabalko Muñoa. Denera, dauzkagu, 15 dolmen, 7 zista, zutarri bat, tumulo bat eta etxola bat. Eta bain guaz, oidanak pixkat, harin esplikatzera. Orduan, lehenoko panorama ikusita, baranderan eta karta arkeologikoan jasotako eremua, babes eremua eta puntuak ikusita, oain gauza, ikustean nola, asuntua desente aldatu dan. Ja, mendilerruan proposatu deun babes eremua luzatun da Karakateko antenetaraino, bertan aurkitu ditugu zista txiki batzuk eta tarteko paisaia pixkat trinkotuen da eta aurkikontzekin bete egin da. Kolore desberdinekin markatzen dira irudiontan,
ez dakit horratzetikan detailenekoakin ikusikoan, irudi txiki xamarra da, baina, dira puntu koloredunak. Orduan batzuk dira lehenotikan, aurretikan ezagutzen ziranak, beste batzuk galduta berriro aurkitutakoak, sabua bezala, grises daudenak dira aurkikuntza berriak, batzuk guriak, beste batzuk arrobarrenak edo hilarria taldekoanak, eta, bai? Bueno, ze atera dugu hainbeste lan egin da gero? Dolmenak esan dugu zer diran, gauza gehiagi ez dira aldatu, definizio hortatikan, baina, bertako dolmenak ikusten da, danak dolmenak diala, hau da, gamara badaukate, izan zuten bere garaian, nahiz eta desagertu, edo sontxituta don, gamarak itxiak dira, hau da, dolmen hauetan ez dago lehen esan dako pasillo, galeria edo pasabide hori, tumulua zeharkatzeko, bezik eta tumuluak inguratzen zituen, tumuluek inguratzen zituen kasu guztietan gambarak, eta gambarak nahiko txikiak dira. Ez pensatu eginoko dolmenetan, Osorginetxe edo Artajonako trikuarritan. Hemengoak beti asko txikiguak izaten dira. Gambara etxik eta txiki xamarrak. Gutxieneko neurriak, metro terdi, bider metro eta hogei, eta hortikan pixal gora. Baina arraro litzateke aurkitzea 4 metroko gambara bat gure lurretan. Eta tumuluak egiten dira harriak pilatuz, altura desberditan, izan dezakete altura, adibidez, gure kurtzetan uste diala 2 metro, aizperuko zabalan antzeko zehozer, baina beste batzuk dalkate oso altura gutxiko tumulua, metro erdila, justu, eta diametroak dantza dute 10 eta 20 metro bitartian. Alderdi teknikoei begira, dana dolmen dira, 15 dolmen ditugu, variabilitate pixkate bado neurrien aldetikan, baina alderdi teknikoei dagokienez, badira ere detaile batzuk interesgarriak. Adibidez, arlauzak eusteko, gamarako arlauzak eusteko modua, ikusten zute, kasu hauetan, 2 losa baino ez direla ikusten. Hemen eskerreko goiko irudian, hori da izpuruko zabala, eta bekua da irukurutzeta. 2 kasutan, losak muituta zeuden. Eskerreko 2 irudiak dira kurutze bakarreko trikuarrianak. Kurutze bakarren ez da losa agertu, baina fonduan, azpiko arrizko, tupa bezalako arrizko solu hortan, azaldu dira 3 zulo. Horrek esan nahi du, nahiz eta lajaik ez egon, bakiula non jartzen ziren, non jarri ziren bere garaian lajak. Eta balio digu ere bai, jakiteko eraikuntza sistema pixkat nolakoa dan. Hemen eskuineko arrazian ikusten da, aizperuko zabalan, arlosa ondi hori, zuzenian, arrizko lurren kontra jotzen duela, inolako zulorik gabe, eta euste dilonak da tumulua. Eta eskerreko kasuan, kurutzegarreko kasuan, ikusten da nola arlosa, gutxinez arlosa nagusienak zutik eusteko, aurrena zulo bat egiten da, arlosak zuti jarri, eta gero datorki joatzetik tumulua laguntzera. Eta hemen azpiko, ikusten da, kursorekin seinalatzen nahi naizena, hori da kurutze bakar ere bai, kasu honetan ikusten da nola zulua indan, arlosa jasoen zuen, gero tumulua jarri zitzaion atzetik, eta horregatik zuluak jarraitzen du tumularen azpitik. Bai? Hoi ulertzen da ez? Nahiz eta gero arlosa desagertu, hoi dana berrereiki dezakegu. Interesgarria da ere bai, lortutako datuen artean, kasu batzutan, tumuluan azpian ikusi daiteke sepultatuta edo fosilizatuta gelditudan bertako lur originala. Hau da, giza prehistorikoek zapaldu zuten terrenua. Tumulotik kanpo, terreno hori, gaur egungo terrenuakin berdindu inda eta ezin da bereiztu, baina tumuluan azpilan konserbatzen baldin bada, fosilizatuta gelditzen da, eta horrek bide ematen digu, lagin batzuk bilatzera, eta suerte pixkatekin, tumulua montatu aurreko fetxaren bat lortzeko. Hori ez da, beti gertatzen, baina horren bilaguaz. Ikusten da ere bai, ikusi dugu ere bai, kasu batzutan, hemen kurutze bakarren, azpiko arrizko solua da tuparri volkaniko nahiko flojua, nahiko xamurra, baina ezperuko zabalan eta irukurutzetan ebidez, harri volkaniko gogorra da.
eta Hirukurutzetan gainera montatu dute tumulua, azaleratze geologiko baten gainean, tumuluari porte handigoa ematearren. Gauza bera fenomeno edo detaile berdina ikusi dugu adibidez Maurketako kasuan. Tumuluek ez daukate bakarrik helburu arkitektoniko bat, edo funeraria, baizik eta pixkat propagandistikoa ere bai. Monumentalizatu nahi dute tumba bat, eta horretarako ematen diote horrelako volumena arrizko pilo horri. Eta lehen gaien artean, gehienak dira, mendila basaltikoa denez, gehienak dira basaltuak, baina basalto eta basaltuak badira. Tumulua osatzeko balio zaizkile eozeinarrik, formatu, laja formatukua, oborobilagua, baina ganbarako lausak jartzeko noski, bilatzen dituzte, basalto bariadade berezi batzuk, pixkat laminarrak guatianak edo planoak guatianak. Eta Agerreburuko kasuan adibidez, bertan, ganbara osatzeko erabiliz dituzten karearrizko arlosa bat, tuparrizko arlosa bat, eta gero basaltozkoak ere bai. Agian ez diogu prehistoriai buelta emango horrekin, baina lagungarriak dira, olako detailetan fijatzea, ikusteko, nola tokian tokiko erabakiak hartzen diran, ikuspegi tekniko horrekin. Kronologiari eta erabilpenari dagokionez, gehienak, dolmen bezala esan ditugun kaso guzti horiek, dijuaz fetxak abian daude, oandikan emaitza fin-finduta ez dauzkagu, baina fetxak dabiltza 3.600 eta 2.000 artian Kristo horretik. Hau da, neolitotik, ez hasierako neolitua, baizik eta azken neolitotik kalkulitora. Tumba horiek dira ehorzketa kolektiboak, hau da, ez da errege baten tumba o gentil baten tumba, ez da persona bakar batentzako, baizik eta kolektibo batentzako, jakin, klan, famili, tribu o zenolako egitura sozialeko talde batentzako, baina ez da persona bakar batentzako tumba bat. Eta ez dira ezurrak nola nahi gordetzen, ematen du hildakoak osorik sartzen dirala. Nondik handatorroi, hostilamendu eta apaingarriekin batera dijuazten ez, ustezkoa da, jantzita zijoaztela eta gorputzak osorik sartzen zirela. Agerreburuko kasuan gainera, eskeletoan atal guztiak dauzkagu representatuta, txorkatila, atzaparretako ezurrak, kostilak, hornoak, hortzak, garezurzatik, eta orduan ez dago beste arrazoiek esateko, ezurrak beste nunbait sekatzen utzi, eta gero gordin diranik dolmenetan. Hoi beste kasu askotan ere ezagutzen dugu. Hau da, dolmen tipikoak dira, hildakoak osori sartzen dira, tipon bat, persona bat hiltzen danean sartu zaio barruan, bere gauzekin, edo tarteka, ingo zaizkion eskaintza batzuk, edo ofrenda batzuk, edo errituak, eta hortan ja ezin gara sakonago jun. Erabilpena dijua, nagusiki neolito eta kalkolito artian, baino egia da, zenbait kasutan ez guztietan, badaudela brontzearoko material batzuk. Eta hori da oso punto interesgarria. Brontzearuan dinamika sozialak gizarte egiturak eta denak ustez aldatu iten dira, beste toki askotan eta gurian ere bai, baina hala ere zenbait dolmenetan azaltzen dira garai hartako material karakteristikoak, ezaugarriak. Zeramikan aldetik, edo metal batzuk, edo arrila lantzeko teknika batzuekin egindako piezak bakigula brontzearoko tipikoak dianak. Hemen iruditan dazkazute hainbat apaingarri adibidez, hemen seinalatzen nahi naiz pieza hau adibidez, hau da besuan eramateko arrizko pieza bat, da tipikoa, hau da arkulariek eramaten zuten arrizko pieza bat, arkuan soka gelditzeko eta besuan mina esartzeko. Hoi da esaten zana. Baina, pieza hori adibidez da tipikoa brontzearuaren hasierakoa. Hemen ere bai, metalezko eraztun edo apaingarri txiki batera azaldu zen, hau bilak gizaburuan, hau da, zenbat tokitan aurkitzen dira brontzearoko materialak. Baina gure ustez, nire ustez, horrek ez du esan nahi, neolituan hasi jendia pilatzen eta brontzearo arte jarraitu zutenik movida berdinarekin, baizik eta erritu horiek jarraitzen zirela neolito eta kalkolito artian, eta gero, noizian benka tarteka, eta segun zekasun, berrerabiltzen zirela, horietako batzuk brontzearuan zehar. Hoi da, lan hipotesi bat personalan neria. Bauzkat arrazoiak hortarako, baina, luzeago esplikatu beharko nuke.
Eta gainera, ikusi ditugun kasutan, Karakate, Elosua plazentzako multzuan ikusi ditugun kasutan, jasotako ezurrak, garai hartako ezurrak, brontzearokoak ja ez daude ehortzita edo utzita, ez dira inhumazioak, baizik eta erraustuta daude, krematuta daude. Horregatik esate dut, dala, errito jarraipen hortan mosketa bat daola, eta gero beste movida batekin, berriro erabiliko diala, baina beste zentzu batekin, hortarako arrazoiak baditugu. Zistan kasuan, beste batzuk eskabatu ditugu, 6 o 7 bat, hemen azaltzen dira, adibidez, hauek dira Frantses Basso, Sabua, Cortázar, Otso Aldasoro bat, 2, eta Krutze bakar 2. Eta ikuste zute, bakoitzak, matadura baten semia dela eta beste familikoa. Batzuk dira, dolmenen antzeko berzio txikiaguak, tumulo borobilarekin, eta erdian lajaz egindako kamara batekin, baina kamara txikiagoa denez eta tumula txikiagoa denez, tumba individualak izango lehiake. Bi kaso hauetan seguro. Baina badira, hemen modeloa pixkat azten da dantzan, puskatu egiten da modelo hori, eta, hori aztertzeko daukago, ezotean izango fase bat zarragoa eta bestia berrigua, baina dana-dan, dolmenen ondorengoak dira kaso guztik, eta nahiko variableak dira. Batzuk dolmenekin oso antza handia daukatenak, eta beste batzuk ila dolmenekin zerikusirik formalik ez daukatenak. Hauetan guztietan atera da material tipikoa ere bai. Denetan ez, baina ikusten da, dala beste fase berriago baten adibideat. Bertan ja, gizastarnak aurkitu ditugunean erraustuta daude, horrek berri lotzen du hoi errausketa individualekin, eta ikusten da diseinua erabat desorekatu egiten dela. Galdu egiten dela norma hori, tipologian aldetikan, beti diseinu berdina jarraitzekoa. Tumulen kasuan bat bakarra daukagu, hau da Otso Aldasoro 3, nahiko tumulo txikila da, diametroan erdio bala da, baina diametroan 4 metro izango ditu, eta altueran metro erdio 60 gutxi zentimetro. Kasu honetan oandikan ez dugu dataziorik egin, badaukagu datatzeko laginaren bat, haure monografian ez da saltzen, liburuan ez da saltzen, berandu aurkitu genuen eta, trintxera txiki bat baino ez genion eriki, eta hemen ikusi ezakezuten nola dan azpiko, bertako arrizko solua, eta gainean nola metatu o pilatu induten lur pakete bat, lurrezko eta arrizko pakete bat. Dolmenen kasuan ikusi du nola gehienak, tumulo gehienak izaten dira harria pilatuta, kasu honetan da lurra gehien bat, harri batzukin pilatuta, eta kasu honetan tumulo honek ez du ezer tapatzen, ez du ganbaraik tapatzen, zulotxo bat edo nun zerbait gorde leiken, hemen ez zeon ezer, bakarrik ikusten damen labar beltza hau, mantxa beltza hau, hori dela ikatz multzo bat, silex zati batekin eta besterik ez zeon. Bertatik ez dugu aurkitu ez giza ezur erreta, ez zurrik, ez ceramikarik, ez da ez zerrere, bakarrik ikatzak eta silex zati txiki bat. Horretik, datatu behar dugu handik, baina emate du prehistorikoa dela, bestela zuarriak zurik ezer pintatuko hor, baina fetxa konfirmatzeko datazioak behar ditugu. Eta gero, aurkitu bai, bizilekuak askotan honen gainean hitzaldiak emateko orduan, jente gehienak galdetzeit, eta nun bizi ziran. Dolmenak hormedi gainean daude, eta bizi nun behian, edo, egia da, historia horreko azken fase hauetan, gehiago dakigula nola hiltzen ziren, nola bizi ziren baina. Oso zaila baita, etxe bizitzak, edo plantak, edo aurkitzia. Kasu honetan, Aizpuruko Zabala, hemen daukazute, Aizpuruko Zabala trikuarria, eta bertan eskabatzen hasi ginean perimetroa definitzen, tumuluaren perimetroa definitzen, eta menik ustezan, mosketa nabarmen bat zehola. Urrongo kanpainan hau guztia ireki genuen, eta atera zitzaigun planta, karratu edo kuadrangular hau. Honek esan nahi du, honek moztu iten baldin badu tumuluaren perimetroa, esan nahi du, gero gaukua dala.
eta ez da rarua, hemen Gipuzkoan ez dira ezagutzen, Euskal Herrian oso gutxi, Ipar Euskal Herrian, Bizkaian eta Gipuzkoan oso gutxi, baina ezagutzen diren tokitan, bakigu, txabolak eta etxiak normalian ez dira lurrainetikan dana aterata egiten, baizik eta pixkat sakonduta eraikitzen ziala lurrian. Kasu honetan, lurrian sakontzian moztu intzuten lehenotikan zegoen tumulu hau, eta gero zituzten egin beharrekuak. Hau eskabatzea nahiko zaila izan zen, bereiztea, hemengo partea bai, zeren tumuloko harria falta ziren eta erraxagoa zan jarraitzia, baina hemen kontrako partian zabaltzean, izar jabota genuen hor. Eta bain, argazkietan argi ikusten da, baina nik kontrastea pixkat iotelako. Baina ez da truko bat, baina bai, pixkat ikusteko lagungarri iteatik. Dana, txabola honek, salrera hemen zaukan, zituen nola bi bloke bezala umbral moduan nola sarrera moduan jarrita, pixat vertikalago. Honek eman duen materiala brontzearokoa da, tipikua, oin plano karratua dauka, lurrian sakonduta, eta ematen du bizileku bat dala. Tumbarekin zer ikusik ez daukana. Eta bizileku bat izateko gainera beste elementu batzuk ere baditu. Argazki honetan nagian ez da ondo ikusten, baina lurra nahiko beltza da terrenuan eta hemen ikusten da pixkat gorrigua. Lurra hemen erreta zeon eta gaina askoz sueltoa eta arruagoa. Lur hori aparte induzi genuen eta flotazio bitartez prozesatu genuen eta hau guztia atera zitzaigun. Hauek dira ikatz zati batzuk, baina gehien bat dira eskurrak erreta. Kiskalita. Eta txabolaren gainerako astarren artean aurkitu genituen zeramika zati hauek direla tipikoak brontzearokuak eta gainera zer ikusik ez daukatenak dolmenetan egiten diren beste eskaintzakin. Dolmen batian zeramikaren bat asaltzen baldin bazaizu ez da olako katxarro handi bat izango, hauek dira biltegirako ontziak, horza edo eltzea ondiak, aliak eta janariak eta jakiak gordetzeko, eta ez hildakoei laguntzeko beste mundura juten diranian. Gaina dekorazioen aldetikan impepinable hau dela brontzearokua, eta ez daukala zer ikusik dolmenak barruan eman dituen materialekin. Hemen ninduet, eskaintza ezue pixkatola, krokis moduan pixkatu hobeto irudikatzeko zein dan egoera. Dolmena aurretikan zeon, neolito eta alkoholito bidartian, eta gero sartu zen txabola pixkat dolmenan tumulari koska eginez. Haure garrantzitsua da, zeren inork ez du etxe bat egiten beratxaren tumban gainean. Aigea ikusten nola mendila josita dao, hainbeste tumulokin, hainbeste monumento funerarioekin hileterritua zer garrantzia daukaten, horren garrantzia ematen baldin bazaio inork ez luke egingo etxe bat edo obra bat hoi puskatuta. Horrek esan nahi du, txabolau erakitzenaako honila errespetua erabat desagertuta zeola. Honekiko errespetua ja kalduta zeon, egonezkeo inolako tabu bat ordurako ja indarrik gabe gelditutu zala etxea inzan garaiarako. Ez da gitu letzaiten hori, bestela bukatu ondoren galdetu. Zutarrien kasuan, esan dugu ez diela normalian giza aztarnik eta material asko aurkitzen oik eskabatzen diranean. Kasu honetan hau da Harri Biribileta da kaso famatu 17garrena, esan dut monografia horretan Barandaren eta Arantzai eta Eurenek zeitun ikusi zituen, terrenua pisatola konkorduna, bulto txiki bat, gainean laja haundiloi etzan da, eta zantzuten tate hemen txedo. Hemen ikustea tumulua eta tumbaren tapa. Zanja txiki bat intzuten, eskabazio txiki bat intzuten, eta aurkitu zituzten, bertan aurkitu zituzten telazatik. Telazatik eta ikatz batzuk eta esaten zuten, hau ez da dolmen bat, arrazoia zaukaten, ez da dolmen bat. Hemen mugarri bate hon da, eta mugarrian lekuko izate dira, askotan, arrautza asalak, edo telazatik, esateko gizakia jarri duela marka hori paisajian, eta ez dela naturala, askotan jartzen dira gizakiak indako gauzak. Telazatik, eltzezatik, eta alakuak. Eta Arantzai eta Barandaran eta bestiak, katain eta olako materiala ikusita, esan zuten, bale, terrenua naturala, forma hori naturala da, eta zulua ez da dolmen batena, baizik eta honek jaso indu mugarri bat. Udalerrien arteko
mugarri bat. Hain zuzen puntu honek muga egiten du Soraluze eta Bergara artean, uste dut. Bueno, 2002an joan manutabilak, hau 2002an berriro denuntzatu zen, bazpare, babesteatik, berriro apuntatu zen dolmen bat bezala, eta 2002an joan manutabilak, eta eskabatu genuen hemen, ikusten zuten, katau, barandaren antzera. Ikusi genuen terrenua ez dela, konkor hori ez dela eraikita, ez dela harria pilatuta, baizik eta terrenuan forma naturala, eta zuluan, aurkitu genituen ere bai, berriz, teilazatik, ikatzak eta bar. Baina zuluan fonduan, beste betelan zarra bat aurkitu genuen. Pixat, estuagua, ilunagua, eta ikatzik gabe, eta teilazatirik gabe. Eta garbitu genunean, ikusi genuen, harri jonek golpeatzu zitula azpin. Eta planteatzen genuen hipotesia zen, hau bere garaian, menir bat, zutarri bat, zuti jarritako zutarri bat izan zela, mendeak pasa eta urtiak pasa, eta balio izan zuen udalenren artean muga bat jartzeko, mugarri bezala, baina heldu da momentu bat, muga ofiziala jarri behar zen, eta tokila markatu behar zenez, jatorrizko harri jakendu, eta bigarren muga jarri zen. Emante du disparate bat, ez da disparatea. Gainera, suharri zati txiki batzuk aurkitu genituen zuluan bertan, eta horrek demostratzen jatorrizko egitura prehistorikoa zela. Hasi ginen, eukenekin eta anartzekin kalkuluak eta neurketak eta zeak egiten, ea nahikoa izango litzateken zulua harri jau zutik eusteko, bai horixe eta gainera modu bakarrien. Eta argi ikusten zen gainera, zulua ez zela naturala, baizik eta propio egin da. Azken mugarriak behar zuena baino askoz sakonagoa. Berez, zulu hau hasieran nintzen hau zuti jasotzeko, gero hau harri jau bota nintzen, eta gero jarri zen bigarren mugarri bat gaur egun desagertuta dauna. Ez bai zaute sinisten, zuen asuntu. Labor bilduz, zer da denera atea deuna? Espero et liburuzkan, guain esaten egin hobeto esplikatuta dautia. Elosua plazentzeko estazio megalitikoan mota ezberdineko monumentu pilo bat dago, gero eta gehiago, eta gainera, zenbat eta gehiago behiratu, gehiago aztertzen dira. Osa, gehiago azaltzen dira. Ni nabil, erotuta jaurrekin. Gainera, ez dira danak momentu berdinakuak, hoi balitek esatea batzuk hartzia defektuat bezala netzako bentaja data. Zen megalitismoa bere osotasunean aztertzeko aukera ondiguak emate ditu. Hasi gaitezke laster, hasiko gera, aztertzen nola dauden sakaganatuta mota batzuk, trikuarriak eta gainerako elementuak motan arabera edo kronologian arabera. Horrek pauta politia eman dezaiguke gizaportaereri buruzkoa. Eta gainera oso politia da ere bai ikustea nola, mendilerroak esartzen ditu muga batzuk, esan dugu, erlaitzaneko zorrotza dela eta toki handik ez dula usteko, ez dula usten monumentuak nun nahi eraikitzeko, baina egia da nahiko ritmikoki banatuta daudela espazioan. Eta buelta bat ematen baino bazute hortikan, iotzen zeate atxolinera eta galdetu zuen buruai, zeharra joiten duen, tumulu bat justo gailurreko arkatzen artean. Nolabaiteko asmoa dago terrenuan ikusgarri egiteko olako tumbak. Ez men bakarrik, megalitismo osuan. Tumbak balio dute ez bakarrik usteltze prozesua bizan arrutikan kentzeko, erilotza aparte usteko edo hildako eri pakia emateko. Balio dute ere bai, gaina monumentalizatuta baldin badaude, tumula bat egin da, eta harria hondik ere egin da baldin badaude, horrek esan nahi du, gari hartako jendearentzako oso importantia zela markatzia, ondo gordetzia hildakuak, bakoitzan hildakuak, eta markatzia argi eta garbi non zauden. Horregatik, uste da, balio izan zutela hildakuak gordetziaz gain, terrenua edo paisajia pixkat markatzeko. Eta ez da kasualidadia, hau ez direla eiztariak, kobetako eiztariak, hau dira sedentariak, dira nekazariak eta beltzainak. Terrenuan lan itxe dute, ganaduak eta onurak terrenun gainean dazkate. Urte osoan agian mugituko dira mendigailurretik, mendigainetikan bailaran pixkat berago, udaran edo neguan. Baina ez dira tokitik mugitzen. Maite duten guztia eta baloratzen duten guztia terrenu hortan dago. Orduan, horrek
piztu arazten du, sortu arazten du lur jabetza sentimentuei. Eta nondik zerazu, zerratik zerazu terren honen jabe, ne gurasuak pasaziatelako, nerbasuak bertan obiratuta daudelako. Ez da kasualidadia, mendilerroko megalito guztiak ez badira gehienak, gaur egungo udalerrien arteko mugarriak diala. Mugarri guztik daude, gehienak pasatzen dira olako megalitoen gainetikan. Eta, besterik gabe, horretaz gain, aurrera eman ditugu zaharberritze lan batzuk, hau da, agerreburu nola aurkitu genuen, hasi ginen eskabatzen, puzleak egitea guztetzen egunez, hasi ginen montaje egiten, ikusten arriba batzuk nola elkartzen ziren, eta proiektu txiki bat egin genuen, eta lortu genuen, neurketak eukenekin, neurketak eta hirudimentsioko modelokin oinarrituta neurrizeatzak hartu genitun, eta beragaki genuen, berriro montatzia, eta gutxinez badaukagu, estazio megalitiko osuan, kaso bakar bat, non dolmen bat osorik erakutsi daiteken. Hau da, Giorgio, Aldundiko zaharberritzaile teknikaria. Manitas, genio bat. Beste kaso batian, zaharberritze lan hau guk ez genuen eman, baina oso itxurazkoa eta oso dotoriak gelditu zen, kaso honetan Bazeta, Telleria eta Agirrek osatutako taldiak eramantzun aurrera, Manu Zeberio eta Eukenen datuen oinarrituta, baina guk datuak jaso, hartu eta hortarako balio behar dute. Eta kasu honetan, eskuartze hori, berrera ikitze eskuartzea, eraman zuten beste talde honek, eta egitura hori dago ikusgarri. Eta kasu honetan, oain bai, PowerPointakin oso jaioa ez naiz, baina banakan bideo txiki bat Eukenek armatutakoa, harri birbiletako kasua pixkat hobeto azalduz, ea siniste idazuten. Ez ba zute tokia ezagutzen, ingurua ezagutzen, merezi du jutia. Gaina, ibiltzeko oso horreza da. Bai, harriak atzian hemen urratuta dauka, eta urradura horiek, puskatu izan harria golpez erortzian. Beste arkaitz baten gainen ero izan, eta justo oinian, inguruan zituen, zati horiek horrek laundu zigun, gauzak horrela interpretatzen. Ikusten dara bai, konkorrak ez daukala utxuneik, ez daukala ganbararik, eta egitura naturalakoa dela. Eta zulu hau dago eskabatuta. Hau ez da zulo natural bat. Mendikan harria atera izan da. Eta konpas egingo bainuke, harrian ipurdia moituz, justo zuluan gainean erortzen da. Ikusten da ere zulua neko potentia dela, eta goiko partian zaukan betelan bat, mugarri berrian aztarnakin, eta bera sakonago zauzkan beste lur batzuk, estuaguak, mugarriekin zerikusik ezaukatenak.
Eta bestaldetik, harri bileta, do justo erdian irikurutzeta eta kurutze bakarren artean. Leiopagotik aurrera baldin bazuazte kexeta aldera ikusten da gailurra, eta punta batian dago, mutur batian dago kurutze bakar, bestian dago irukurutzeta, eta erdin, gaina irurak ikusten diala, kurutze bakarrez, arbolekin tapatuta olako. Baina ikusten da kilometrotatik. Eta, ara, junintzait pixkat, atzera hau. Ikusi, nola ikusten da, entailosoa. Bueno, eta bukatzeko, eduki guzti horiekin guk egin dugu alizan duguna, eta gero udalek DBGsak eta gainerakoak montatu dute dolmen hilbidea ikusteko bizita giatuak, planoak, behatokiak, behiratzeko tokiak eta oso txukuna jartzen nahi dia mendila, eta usteet merezi duela zuetanak bizitaitea jutea. Gozatuko ez dute, gainera, divertigarria da, hainbeste gauza ikustia, eta gaina paisajia eta ingurua eta ez bakarrik ondare arkeologikoa, baizik eta ondare naturalare ikustekoa da. Eta merezi du juten bazeatea. Eta besterik gabe, eskerrik asko eta zuen aldera zen gelitzen naiz. Bueno, eskerrik asko, Jesus, emandako hitzaldiengatik. Guain hasiko gara galdera txanda batekin. Nik ekarri ditut 20 liburu olakoak oso politak, eta saltzen dira 20 eurotan, baina hemen 10 eurotan. Oseak, ni irteran baten bat nahi baditu, bere planoa eta guztiz asaltzen da, oso polita da. Eta, bueno, beak aipatu du baita ere, zutarri hori, zuti jarri zuten, baina, bueno, laguntza mekaniko batzuk izan zen ituzten, ezta? Eta, bueno, hori... Asiertito eta gainera. Bai, eta gero, oso ikusgarria, aipatu behar da baita ere, eta aldarrikatu behar da, mendilepo guzti horietan bartzantza, hartzantzaren beharra, eta hartzantzaren balorea, nola ere larreak mantendu alizateko, eta megalito hauek, hor bai ikusten direla, eta, bueno, beti gelditzen diren hartzai gutxi hoiei laguntzeko, beti eskergarria da, gure erakunde publikoen aldetik, ez bakarrik arkeologoak, baizik eta hartzaiak ere bai. Eta nik, galdera txandak, badakizue, streamingen badaudela beste lagun batzuk, guri begira, baten bate galderak egin nahi baditu, barkatu, baino mikrofonotik, bestela ez dute entzungo, eta galderaren bat, bueno, hemen bat, Bai, Jesus. Bai. Jesus, esantek, esto bisitak gidatuk, ze udaletxeak zeuzkek, ze udalak? Ez dakit zehazki zeinek, ez dihu aztela udala nara bezeta DBGsakin o DBMenekin hitz egin da, bisitak giatuak esaten dezu. DBGsarekin harremanetan jarri. DBGsa. Bai, mankomunidad garatzeko erakunde horrekin. Eta da turismo agentzia deba inguruko, deba ibarra inguruko turismo agentzia. Ez dakit, bai, joan bai. Eta beste kuriosea da esandek, arantzadiko lehenengo ibilizienen barandiaran da, oaindala 100 urte, argazik eta guzti atera zaituzela. Bai, argaziak badaude, baina orduko kalidadeakin. Argazki originalak ez ditut ikusi ditutenak dira imprimatutakoak. Eta egia da, liburu ale batetik beste aldea ondila onleikela, baina nik ikusi ditutenak, ikuste zu, irukurutzeta vista desde el este, eta ez dezu zer ikusten. Kostata. Gaina, bueno, zeuzer nabari leiteke, detailegin argazki pixat zeuzer onagoa danian, baina ezer gutxi. Hoi ez da, haien arazu, arraziak horrela atatzen zialako, esaten bezala, katu beltzat jartzen baldin bazu arrazkin erdin, ezin dezu beriztu, ez da, dana beltza do.
Kasu batzutan, bai, igual beste alean batian, Sorapediakoek jarri zuten behin Iruian indako induzketan argazki bat, eta nik Arantzaiko alian ez nuen ezer ikusten dana beltza eta harri baten moduko goiko tapa ematen zuena, eta Sorapediakoak jarritako argazkian ikustezan taparen azpin langilea. Eta horri esker, nintzen ja buruei bultak ematen, esotezian bakarrik trintxera flojo bat o txiki batein, eta tapan azpitik esotezian sartu, eta aiei esker ikusen bai hoxe sartu ziala, langilea azpin zehon. Esan eta argazki horiekin, originalak ez bazkazu, eta berrio digitalizatu edo ez dakit, baina argitaratutakoak daude imprimatuta, eta imprimatutakoekin ezin dezu gauza handirik egin. Bai, aprobetxazen mikrofonua hona torri galdera bat ingoet. Hor egin dezu dolmen, menirak eta tumuloak eta badaudela ez, baina gronlek ez daude ez? Ez, guk dakigula ez. Hori da gehiago Pirineo aldekua hau? Ba, garai batien esaten zen, Leitzaran bailaratik ekialdera. Mugatuta zirela. Gero egia da, azken urtetan Aralarren batzuk azaldu diala, baina gehienak hauzko partian daude. Bizkaian duela gutxi, lehen urtean aurkitu izan da bat. Ala argitaratu da, nik ez dut ikusi, baina ala argitaratu da. Bai, galdera gehiago. Ez badaude galdera gehiagorik. Bale, ez dakit. Ni gonbidatzen zaituztet, bihar daukagu beste hitzaldi bat, bihar ja itsasora goaz, Urrazpian, Flandiatrik etortzen zan duela 500 urte belauntzi bat, urperatu zan Getariako badian, zijoala esklauen bila Afrikara, eta han gelditu ziren bere kargamento guztia, kobrezko lingoteak, biharkoa erderaz izango da, Ana Benito. Gero ohartxo bat, astelenean oraindik gelditzen dira, gonbiteren bat edo gutxi batzuk antzoki zarrean, Irulegiko Eskua euskaraz, edo bestela hemen daukazue ostiralean erderaz. Besterik gabe, Gabon eta eskerrik asko etortzeagatik.